Gozatu altza uztailan 15in larunbatekin Oiartzun irratiko bazkaiadola kontxejupin. Abai? Bai, bazkaltzeko ensalada, paella, postria, kafia eta kopa egongo da. Ta geho, Mirari Martiarenan bakarrizketa izango da. Ta gainea, herriko komertziuk emandako sariakin bingua egongo da. Aba, ni animatuko naz, Oiartzun irratiak betitu irekiagatiak herritarrok berdugunetan. Benga, ba mutu, tajun txartelak erostea Landetxeko taberna edo Oiartzun irratira. Ze ostirala da, uztailan 7a txartelak erosteko azken eguna. Animatu, ta torri herriko irratian 24. Urtebetetzia ospatzea. Denak zazte ongitorriak.